ongi kazetaritza sariaren banaketa ekitaldira. Andoingo musika eskolako musikari gazteak entzun ditugu. Estibaliz Zubeldia, Nerea Alonso, Ainhoa Urkola, Maialen Arozena, Miren Imaz eta Maria Rubio flautajoleak. Eta Elena Gorrotxategi, irakasle eta piano joleak. Eskaini diguten pieza berriz, ez da esango deno, dakizuen bezala, Josep Bodet de Boamortierren Kugant izan da. Mila esker, gazteok. Ongi etorri, Ana Carrere alkatea, Patxi Baztarreka, Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politikarako sailburu ordea, Joxean Muñoz, Kultura sailburu ordea, Zigor Etxaburua, Gipuzkoako Foru Aldundiko euskara zuzendaria, Ricardo Arregiren senitartekoak, bestelako agintariak, egun hona emango diot epaimahaiari ere, hemen ditugu, mahaiburua, Ainara Rodriguez izan da, Andoaingo alkate ordea eta euskara zinegotzia, mahaikideak eta gaurko arduradun nagusiak ailan duguten, Goi Arana, Idurre Eskizabel eta Marifoldo Gracias. Eta epaimahaiaren idazkaria, Arantxa Aguado, udaleko euskara teknikaria. Eta ongi etorri, bertaratu zareten, kazetari, komunikabideetako profesional, andoaindarrak eta euskal zaleak gorra. Ricardo Arregi kazetaritza sariak 26. edizioa du eta edizio honetara jadanik esan bezala 27 lan aurkeztu dira. Ez bairik gabe esan dezakegu kalitatezko lan asko aztertzeko aukera izan duela epaimahai honek. Horregaitik irabazle guztiak aurkeztutako lanak izan dira ez epaimahaikideek kanpotik ekarritako proposamenak. Hautaketa zaila izan da, batez ere oso entitate ezberdinetako lanak aurkeztu direlako. Lehiaketaren ikuspegi osatua, koherentea eskaini du, enfoke ezberdinak jorratu, protagonistak, giroa, periferiaren ikuspegitik muinera eraman gaitu. Era berean, deigarria da, kazetari bakar batek horrelako lan eskerga egin izanak, eta horrek adierazten duen aldez aurretiko planifikazioaren eredu da. Ondo aukeratzea zer eta nola landu. Agintariok, epaimahaikideok, antolatzaileok, ofiziokideok, zein bertaratutako kideok, eguerdion. Alegiazko ariketa batean, gaurkoan niri dagokidan partearen kronika idatzi beharko banu, idatziko nuke gainontzeko saridunak, zorionduz, hasi dudala saria jaso ondorengo hitzaldian. Idatziko nuke aipatu dudala Ainara Gorostitzu izan dela ni gaur hona iritsi izanaren errudun nagusia. Berak eman zizkidala egoak, berak barneatu ninduela bertsolaritzaren abentura honetan, doinurik eta neurririk gabe, eta egun kazetari gisa izan dezakeran formatik, ertz interesgarrienetakoak seguruenik beraren handik ibeilian ikasitakoak direla. Segituko nuke idatziz, Gorostitzuren jarraian, Mikel Izarralde eta Juan Luis Zabala goraipatu ditudala, pazientzia handiko maisuak eta bidelagunak biak. Ez du titularra bukaerarako utzioi, baina eskerrik asko handi bat jarriko nioke. Hori guztia, irakurleen, entzuleen, ikusentzuleen eta sare sozialetako jarraitzaileen argazki erraldoi batekin. Horixe, eskerrik asko handi bat, udalon saiatu entzat. Eta ondoren kazetari gazte bat sarituko dugu. Badakizue kazetari berria ataleko saria, kazetaritza munduan lehen urratsak egiten ari direnak gogoan hartuta ematen den saria dela, eta 27 urte edo gutxiago dituztenek bakarrik jaso dezaketela. Artikulen izenburuak jartzeko garaian erakutsi duen trebezia bera adierazi du datuen tratamenduan. Zorrotza datuak emateko unean, baina irakurtzeko eta interpretatzeko errazak izatea lortu du. Laburbilduz, esan daiteke kazetaritza praktika onaren agina dela aurten saritutako hau. Eskerrako behar dizkiet baita ere berriako lankide guzti eta berriako arduradunei, orain dela 6 urte, artean 19 urte betetzeko nituela, etxeko ateak aldezalde irekizen izkidatelako. Eta eskerra baita ere etxeko eman egin izkieke, ume-umetatik izan dako bokazio hau egi bihurtzeko emandako laguntza eta eraztasunagatik.
Bigarrenik aitorpen bat egin nahiko nuke. Aitorpen bat euskarazko kazetaritzan egunero goizeko 8:00 hasi eta goiko 11:00 arte erredakzioan sartuta ibiltzen diren guzti horiei, izan berrian eta izan beste hedabideetan. Eguneroko aldapetan eta itolarrietan egunero aurrera egiteko ilusioa ateratzen duten guzti horiei. Etsipen giroaren aurrean aurrera egiteko ilusioa eta gogoa jartzen duten guztiei. Eta hor bereziki aprobetxatu nahi nuke berriako lankide guztiak omentzeko, bai kazetariak, bai arduradunak, eta bereziki periodikoan inon haien izena ikusiko ez baduzu ere egunero lanean aritzen diren guztiei. Uste dut garaia badela euskalgintza sozialaren eta administrazioaren arteko sareak osten hasteko, eta uste dut ez dela garaia, eta inoiz baino garai txarra badela berriro liskarrari ekiteko eta elkarren kontra hasteko. Euskarazko edabideok ari gara, sare batzuk josi nahian, hor dago ekimen eta beste proiektu batzuk eri bari da. Beraz, eutxi ezaiogun horri, eta ez gaitezen berriro elkarren kontra eta moko kasi. Eta txinetxi dazue, elkarlan horren berri pozarren emango dula euskaraz ari garen kazetari guztiok. Eskerrik asko eta beste da. Egunon. Epaimaikideon iritzia da eman beharreko sari bat dela hau. Lan mardula da, noizbait egin behartzena. Kazetaritzak gizartearekiko konpromiso irmoa baitu. Gertatutakoaren irudi poliodirikoaren berri ematea, herritarrak egiara hurbilduko dituena. Talde handi batean lan egin izanak indarra erakusten du. Emaitza ederra, ezin hobea. Liburuan ere bere garapena izan duen arren, sari honekin aintzat etxi nahi da multimedian egindako saiakera interesgarri. Nik ez dut aukera ugalduna zor bat kitatzeko eta zorra ikitatu nahi dut eta izuzen ere lan honetan zutabea importante izan zen pertsona batekin, da Aitor Renteria Txatorekin. Egia da talde oso zabalak parte hartu gendula, denek eman gendula asko eta lan handien gendula, baina lan honetan Txatok bazeukan zer emana eta zer emana, ez? Azkenean beak ies egin behar izan zuen, 80 hamarkada hasieran, Galen garaia zuzenian pairatu zuen, Galek lagunak eta ezagunak hiltzizkion, zuzenian atentatu bat pairatu zuen, orduan, netzako lan honetan erreferentziala zen Txatoren laguntza. Harengana edozein zalantzakin harengana jotzen nuen, iparraldeari dagokion atalaren zati handiena berak egin zuen, eta gaina zeon erabat inplikatua lan honekin ikustezun egin bartzala, beharrezkoa zala lan hori egitea, 30 urte ondoren, eta nik uste egin dugun lan hau behar ez zala berdina izango eta asko galduko zula. Saria eta talde guztian izenean Txatontzat.